Ikusmin handiz atera zituzten urriaren 12an Legarrea lezetik duela 80 urte harat botatako Juana Josefa Goñi eta bere 6 seme alaben azken ezurdurak. Arantzadiko Pako Etxeberria eta Lourdes Errasti aritu ziren zeregin hori koordinatzen. Orain gorpuzkinak laborategira eraman eta informe tekniko bat eginen duten. Egia ofiziala jakindadin. Bertan zen kasua ikertu duen eta Lasima liburua argitaratu duen Jose Mari Esparza historiolaria eta Sagardia Goñiren oinordekoak ere. Orain jakin nahi dute 1926ko gerraren testu inguruan egindako krimen honen atzean zer arrazoi egon zitekeen. Behin prozesua bukatuta familiak Dona Maria Gazteluko udalak hilerrian utzitako toki batean lurperatuko ditu berriz ezurrak eta hileta zibila eginen diete Juana Josefa Goñiri eta bere 6 seme alaberi. Bueno, hau dira Aldakako ezurrak, Eskubialdeko Aldakakoak, eta hemen daude segidan txikinetatik handienera 6 seme alaben ezurrak. Hau izango litzateke urte terdikoarena. Hemengo hau izango litzateke 3 urtekoa, beste hau 6 urtekoa, 9 urteko, 12 eta 16. Orduan hemen daude guztiak agerian. Beraz, oraindik jende gehiagorena falta da. Falta da amarenen burezur zati bat aurkitu genuen, baina falta zaigu beste gainontzekoa eta hortara jaitsi dira gaur aurkitzen dituzten amaren arrasto gehiago. Bai, haue dira kautxozko suelak, alpargatak edo zapatilek eramaten zutuztenak, eta inzuzen ere dira bi aurrenak, ikusten da. Bi haue pareak dira, baina beste hau beste batena izango litzateke. Hemen oindela 3 aste izango dira ja. Aurrena etorri zian zatorrakoak, espeleologoak, garbiketa egitea, eta gero gu sartu gera. Baina oindela 3 urte jakasi, jakin genuen honen berri, persona batek ekarri gintulakoa bertaraino, eta berak esan zigun bere ustetan entzun da zuela hemen leizuzulo honetan botata zeudela familia osoa. Eta momentu hartan, oraindikan lehenda besterik etzan, inorketzuen sinisgarritasun handiek ematen, eta zatorrakoek sartu zirenean, ara non aurkitu zuten Iñaki Indarten ezurrak. Horrek geldiarazi du prozesu guztia 2 urtetan, epaitua ondelako auzi guzti hori, eta ja epaileak baimen eman digunean berriro sartu gera, eta hori da egin dugun azkeneko lan hau. Asmoa da gaur bertan bukatzea amaren ezurrak aurkitzea, eta horrekin ja nolabait hau ez gain beste ezur asko dauzkagulako, orduan ja seme alaba guztiaren ezurdera guztiak ez, baina hein handi baten badauzkagu, bentsat identifikatzeko aina, eta orduan amarena bakarri faltako lirateke. Hombre, gu badaukagu noski ume guztien adina. Orduan, adinaren araberan badaukagu sailkatzea zeini dagokion zeini. Ez bakarrik tamainagatik, kasu honetan oso nabarmena delako tamaina. Baizik eta bereziki hortzek ematen digute informazioa umeen aurren adinei buruz. Dakigunez, umeak aldatu egiten dute aginak. Orduan, lehenengo izaten dute erortzen diren agin horiek eta gero definitiba behin betikoak izango liatekenak. Horren araberan, jakiteri badaukagu ze adinekoak izan daiteken. Ez dugu horretaz hitz egin momentuz, berez hemen daude danak, benetan izango litzateke ziurtatzeko, baina jakina da, beste inor ezin da izan, orduan beraiek izan behar dute, ala beharrez. Egi hutsa da. Egi hutsa da. Momentu honetan egiaztatu da, askotan ahotan zebilen zurrumor hori, 80 urtetan, 80 urte pasatu baitira, 80 urtetan egon den historia hori, nolabait egiazkoa erdi gezurrezkoa izan ziteken hori, baino egia bihurtu da. Nik ala uste dut ez bakarri familientzat, zenitarteko noski lasaitasun ikaragarri harrapatu dute, baina nik uste herriarentzat ere oso lagungarri gerta daitekela. Azken finean hori izan, herriaren gainean zegoen sama bat, arlosa izugarria. Ordan ikuste, hortaztik libratzeko modu egokina zen gauzak argitzea, egia ateratzea, eta horren bitartez ja, iraganeko gauza batetaz dela pentsatzea. Beti izango du hori zaila izango da kentzea, hauek izango da beti Sagardia Goñi familiaren leizezuloa, eta hala izango da, baina ingurua jarraituko du bere edertasuna erakusten. Gehienetan informazio hau da, zenitartekoak etortzen zaizkigu laguntza bila. Kasu honetan, berez, AFAN izenekoa, hau da, Asociación de Familiares y Fusilados de Navarra, bereiek eman ziguten lehenengo abisua historia hau zegoela, eta beste batzuk ere etorri ziren.
Ondoren, Esparza berak idatzi zuen liburua, kaleratu zuen liburua, eta beraien bitartez noski jakin dugu guzti honen berri. Eta beraiek eskatuta, beraiek bultzatuta, guztioi bultzatuta, gu hasi gera ekimen honetan. Zalantzari gabe Nafarroa duen liburu handiena ikerketa izugarri izan zelako beren momentuan, orain da 30 urte betetzen direla, Altafaiako lan izan zen. Jimene Juriok egingo espalu aurretik eta berarekin batera beste askok aurreko lan hori egina izpalute, guk ez genuke honen informazio ez da apur bat ere izango. Orduan, Altafaiako liburua da abiapuntua, zalantzari gabe. Danak ez dira aurre ateratzen, tokatu izan zaigu aurten toki askotan ibiltzea bilatzen eta aurkitu ez. Orduan, saiatzen gera, aldana, leku guztietan begiratzen, eta beti ez da gertatzen, baina kasu honetan, suerte izan dugu eta dena atera zaigu. Bere biziko zailtasunak izan duen induzketa da. Berez, gu ez gera sartu, batzuk sartu dira, eta sartu diren horiek teknikoak direlako, espeleologoak, alpinista direlako, teknika oso ondo menderatzen dute, 50 metroko sakonera jetxi behar da, horrek eskatzen du, nolabait teknika eta abilezi batzuk izatea, eta don horrek ez du balio. Eta bestalde, beraiek ere gurekin betidanik ibili dira arkeologia lanetan, horran ezurrak ere ezagutzen dituzte, horran badakite bereizten animalienak direnak eta kizaz semeenak direnak. Bestalde, zabor mordoa dago, zabor guzti hori kendu behar izan da. Zabor esaten duenien metro eta gehiagoko potentziako zabortegia. Hau inguruko zabortegia izan delako. Denok esaten ziguten, Legasako alkateak ere esaten zigun, hemen betidanik zaborra ekartzea etorri da jendea. Zaborra botatzea. Horran, goraino zegon zaborrez beteta. Eta, hori aurretik kendu behar izan da, eta oin iritsi dira, ezurra dauden geruzaraino. Baina harri asko mobituta eta zabor asko batetik bestera mobituta. Ezin dugu hori esan. Ezin dugu batekoa izan, ez kontrako horik esan. Ez da posible, porque ez daukagu horren arrazoirik bata pentsatzeko, ala bestea pentsatzeko. Dakiguna da, bertara bota zituztela. Suposa dezakegu, hili bota zituztela. Besterik gabe. Danok aprobetsatu zen. Gaur dute, gaur azken lan eguna izango dute Arantzadikoek, egun berezia. Hori pentsatzen dugu, hori hankatzen dugu. Gogoa daukagu gainko. Ze sentimenta duzute egun horretan? Nahiko urduri gaude, baina ondo, pozik. Ja dena bukatzeko. Egin betiko leziak gorde duen sekretua... Hori da, ateatzea. Historia dela, ez da fabula edo... Hori da. Orain badakigu, dena dakigu zer zen, eta zer da. Egia dela. Orain arte testigantzak ziren, hainbat informazio, hainbat datu, liburu bat artean, Jose Mari Esparzak berak idatzitakoa, izenekoa, baina egi bilakatu da dena, orain, ez? Hori da. Hori pensatzen dugu ja bukatzea. Zuek hartuko dituzue gero ezurdurak eta... Guri emango digu. Eta... Zer egin behar duzu? Nola da, herria? Gaztelu, alkatea, Dona Mariako alkatea, esan igun, han dauka nitxo bat, nahi badegu, osatzeko, hori pensatu dugu. Zue gero, beste egun batean izango da, lasaixago, ez? Hendik gauzakako egin behar dute, Arantzadikoa. Esan dugu, orain biztan dela, biztan da hilia dela, ez? Historioa. Hori da. Galdera handi badago, orain erantzun gabe zergatik. Zergatik, hori da importantena. Pentsatzen dugu, norbait, Gazteluko edo Legasako edo animatikoa, zeo zer jakingo dute, gu baino gehiago. Uste dugu, gu baino gehiago edakitela. Pentsatzen dugu, orain, ja, bildurra galdu eta zeo zer esaten dute. Guretzat eta behantzat ere bai. Guzti hola setzeko. Hori da. Eta ja... bukatzeko. Baina hori bai, hori daukagu... Barruan, bai. Zergatik, importantena zergatik. Ez nola ez dugu jakingo ja, nola izan zen. Baina zergatik hori nahi dugu jakin. Zuek zerbait batzen egiten.
zer zen egiten zuen hori buruz historia buruz? Ba, gu amonak esaten zuna, bere anaiari edo bere aizpari bota zituen, zulo batean esaten zuen. Ez sima batean edo, zulo batean. Eta gu pensatzen ginen, posua zela. Pensatzen ginen hori, baina beti esaten zuen berdina. Dena dakigu, hori, gehiena dakigu liburua irakurri delako. Gehiena. Hor dau sumarioa eta izenak, baserriak eta dena. Hor, hainbeste irakurrita, horregatik badakigu gehiena, liburuan gatik. Eta horrekin, historia horrekin bizi zarete, ez? Bizi izan zarete horrein arte. Bai. Ez diuden beti urdurik edo pensatzen, ez? Ja, begiratu zen denbora pastu da. Amona bai, amona beti buruan zegoen. Buruan zeukan. Baina, bizi behar, zer egin horregu, ba? Horregatik esaten dute zuendako oso egun politiak dira. Bueno, guretzat izan da gehiegi. Eskerrak eman guztizu Garantzadikoei, ez? Eta Espartzari berari. Bueno, denari. Amapola del Caminokoari de bai, eta Gazteluko alkateari de bai, eta Gobernu Navarrako oraingoa dirua emango dugu, eta guri ez, baino, bai. Bueno, eskerrak ematea jende askoari. Zati, etortzen dire denetakoa. Porque nosotros creíamos al principio que era por cuestión política, porque nuestro Aitona había estado en la cárcel en Santo Esteban por republicano, vamos a decir. Entonces, pero claro, cuando estuvimos con José Mari dijo que no era cuestión política, pues ahí es cuando todavía te lo explicas menos, ¿no? Yo supongo que es una mezcla de hechos, el tiempo en el que les tocó vivir, en que el matar era algo habitual y había una impunidad terrible, y luego pues fueron, como no había nadie, diríamos, de izquierdas en el pueblo, fueron a coger a una mujer sola, una mujer posiblemente envidiada, guapa, posiblemente altiva, que tenía muchos hijos y que, bueno, yo creo que eso también tuvo que influir y posiblemente alguna cosa más, ¿no? Pobre, sin marido, el marido estaba trabajando en el monte. Yo creo que es una serie de circunstancias, según mi entender, que no puedo ir más allá, yo lo pienso y pienso que es una serie de circunstancias. Yo tenía un miedo que no apareciera la madre, porque los que eran capaces de hacer eso eran capaces de hacer muchísimas cosas más. Yo tenía verdadero miedo y el otro día ya cuando apareció, ¡guau! Nos desinflamos todas, ¿verdad? Zenbat metro soka erabiltzen duzue? Bai. 100 metroko flota die, baino erdi hemen kanpoan ditu. Bueno. 50 metro bintzea behar da. 50 metro die behar diela, baino beti sobera eta... Esta es mi madre. Y tu madre muy guapa, no, era espectacular. Bueno, Se creían que era... Es que pantalla no está mayor y se parece mucho a la mona. ¿Ah, sí? Ahora muchísimo. Ahora se parece mucho. Mira, esta es la mona. Mira, esta es Petragoñi. ¿No te parece?
Sí, porque la tía Tere era de la edad, sería don Justo el que le bautizó. Seguro. Sí, don Sí, era Justo el que le bautizó. Vale. Bueno, supongo. Eso suponemos todos por la Ahora, edad. la tía Tere nació en Dona María, ¿eh? ¿No nació en Gaztelu? No. Es verdad, es Dona María. Dona María. Sí, es verdad Que la casa que fuimos a ver era Dona María. Sí, es de Dona María. Eso es. Nace en Dona María. Eso es. Sí. Juana Y Josefa luego, es la que se cuando va ya a se vivir van a Gaztelu. a Sant Esteban. Eso es. Pero Y cuenta María Asun que a su madre la bautizaron a las 6 de la mañana y con una toquilla negra. Ya. Claro, porque era hija de soltera, claro. Pero se ve que no le importó mucho a mi abuela porque luego Otra vez se quedó embarazada. se quedó embarazada del mismo segundo. novio. Insistió. Dice, por cojones yo. Y además me caso. Ya sabes lo que pasaba entonces, los caseríos no les venía bien que se casasen los hijos. Claro, eso sí. Hau anaia da orduen. Anaia aurikena, bai. Mutiko Aurriekena, aurren bai. anaia. Anaia da. Eta Eta hau da hau- emaztia. Bai, hau da Iruñin bizi dena. Eta umeri Misericordien, ez dute. Amerikan. Jakitu da familia. Odiri ya los, ¿verdad? Odiri okena makerela. Bueno, ikusten dutenez, hemen egondu zara pixko bat miaketak eta egiten ari dituen biztartean, ez da? Bai, ditu zidaten etorri bat zirela, eta, bueno, Dona Mariko izan da, etorri nintzen pixet zer behar izan ez gero, laguntza hori eskintzera, eta, edozen gauza, haiek azken finean ere bolondresak dira, eta duten mediokin etortzen dira, edozen laguntza ere eskertzen dute. Azkenean izan duzu aukera, zu zeuk pixko bat lezea ikusteko? Ez, hene bakarrik ere kanpotikan, kontatuten ze, haitze arriskutsua da, eta aparte estua orduan ez da jende asko sartzen al, orduan ni bakarrik kanpoko lana. Zenba metro behitik jaisten dira azkenean? Badira 50 metro sekoneraz, lehenengo zola onuntza etortzen da 30 bat metro, eta gero beste horren beste kasi, vertikalki behitzen. Beraz, lan handia, zenbat egun egondu dira, azkenerat? Gaurkoarekin, hemen Aranzadik 6. eguna da. Lehenagotik ere, aipatu behar da, Satorrak esplologo taldeak, eguna zela bai plataforma hau atontzen eta behitzen badia beste bi plataforma. Orduan, guztiak atontzen, eta haiek beste 3 bat egun eman dituzte. Beraz, gaur espero daia emakumearen gorputzaren ezurrak arpatzea eta ja maitzea, ez da dena? Bai, sorte hori duten, gaurko lana ere lan gogorra bai dute hor behitin, baina izan zen falta den gorpu bakarra, 6 egunak ziren lehenengo egunetan, eta azkenengo egunaren azkenengo momentuan hartu zen amaren gazkezorraren puska bat, pixka eta parte dagoena, orduan gaur leku hori miatzea falta zeien, eta hori zorien ez topatzen badute, horrekin akitzuko dute ja. Hemen argia eta guzi hori kanpotik ematen zaie, ez da? Bai, badago patua generadore txiki bat, eta behin 3 fokokin azpiko guztia ongi adiztatu dago. Eta arnaz hartzeko eta arazorik ez dago? Ez, hori komentatu dute ez dutela holako problema. Ederki, esker mila. Zuri. Realmente tampoco es que nosotros, quiero decir, hayamos aportado apoyo moral y por supuesto que sí, y siempre en este último año queriendo que esto se llevara a cabo, esta exhumación necesaria. Es una realidad y además estamos en el último día. Se han mezclado muchas cosas y se cierra un círculo, ¿verdad? Sí, se cierra una historia truculenta de 80 años
que tenía que cerrarse. Es una historia que tenía que cerrarse desde que Chalaparta publicó el libro. Esto estaba ya ahí en el aire y tenía que cerrarse. Y la única manera era bajando a la cima y encontrándolos. Y por suerte así ha sido, con todas las dificultades que se han llevado a cabo. Había preocupación por no aparecer los restos de Juana Josefa y la noticia del otro día fue maravillosa. Entonces os explicamos en qué situación estamos. Nos queda ya muy poco, 1 metro cúbico de tierra. Estamos trabajando al pie mismo de la vertical. Daros cuenta que la mayoría de los restos los hemos encontrado a más de 6 metros de distancia del pie de la vertical. Pues bueno, ahora estamos ya al pie de la vertical, como digo, y a 1 metro de profundidad, donde aparecen los huesos de la madre. Estamos viendo ya un fémur y huesos grandes también de cráneo, etcétera. Es decir, en esta esquina viene a concentrarse prácticamente seguro ya todo el esqueleto. No quedaría ni siquiera más por revisar en el fondo de la cueva. Al fin y al cabo hemos repasado todo haciendo una especie de círculo al revés de las agujas del reloj y al final, en lo poco que queda, parece que viene a concentrarse el esqueleto de la madre. Junto a ese esqueleto, también al pie de la vertical, Tito está excavando el esqueleto de uno de los niños, que está prácticamente... A ver si se me oye. Decía que Tito está excavando el esqueleto de uno de los niños. Está en conexión anatómica, es decir, hemos encontrado un brazo articulado, parte del cráneo, ahora está con las costillas, la columna vertebral, y seguramente está metido debajo de ese metro cúbico de tierra que nos queda, pero particularmente lo importante ahora es que también tenemos el esqueleto de la madre. Entonces, nos queda 1 hora y pico de trabajo todavía, y de momento esto es todo, corto. Hemen gaude leze inguruan eta Jose Mari Esparzakin gauden, bera idazlea aspaldiko urtetan eta erran dezakegu aspaldi gelditzen dela Luces y sombras del 36 de Navarrako liburua atera zenuenean, non pixko bat gerra ondoko hilketa guziek agertzen ziren, eta ja liburuaretan azaltzen zenuen nik uste lehenbiziko aldiz, baita ere gertaera hau. Bai, Hasieratik gaia ikertu zuen Jose Mari Jimeno Jurio, bera nik uste dut, bera izan zen lehen aipatu zuena, eta gero guk publikatu genuen liburu hartan, Nafarroa 1926an, eta garai hartan bakarrik aipatu genuen afera hau folio batean, eta pasatu dire, 30 urte, kasi gehiago jakin gabe. Hori da arraroena. Ze Nafarroa osoan, ja aipatu genuen garai hartan 3.500 afusilatuak, eta jende animatu zen hitz egitera, eta zabaldu zen deia, eta konturatu zen olako gauzak izilik mantentzea mina egiten dute. Osea, transmititzen du minak iziltasunak. Baina hemen ez, hemen danak izil-izilik geratu zen, eta denbora luzegia izan da. Nik uste dut, orain da oso momentu aproposa, historia aldatzeko eta gazteluk eta malderreka osoak bere sama hori gainetik kenduko dute. Zuko gero honen ondotik liburu bat ere idatzi duzu, horrek eraman dizu ikerketa handia egin behar izan duzu honen inguruan? Klabea izan zen duela 8 urte, deskubritu nuen deitzen den Causa 167. Izkutatu eta zegoen juzgadoen edo epaitegiaren artxiboan, eta Iñaki Montoiak deskubritu zuen eta eman zidan, aspalditik negoen ni horren atzetik, eta ikusi nuenean hor jartzen zuena gogorregia irutu zitzaidan, eta aparkatu egin nuen, utzi nuen, eta garai hartan ez nuen ezagutzen familia ere, inorre zuen errebindikatzen historia hori, eta orduan nahiago izan nuen bertan bera ustea.
Pasatu ziren 4 urte, eta gertatu zen Iñaki Indarten afera. Eta orduan, hori kolpatu ninduen, eta horrek konpatu ninduen, eta pentsatu nuen, hemen zerbait madarikatua zegoela, eta zerbait egin behar zen inguru hau garbitzeko. Zen normala, halako erakarpen gaiztoa izatea, zera leze horrek. Idazten du beran, gobernu da Nafarroan, mutu nuen familia, eta oso alde agertu zen, bere bizitza guztia egon ziren Samorrekin ere buruan, eta, ziren zenbat elementuak, eta, hemen gaude. Horrek ja punto final bat jarriko digu historiari, arraiztoia esaten zutenak, hemen bazirela familia bat, eta frogatu egin da, hainbeste urte izkutatua zegoena, baina jende guztia bazekiena, orain frogatu egin da. Familia ikusi dugu, familiare solastu da. Zuri ze transmititu zizun, edo ze sensazio izan zenuen, aipatu du zerbait, baina familiarekin gai honen inguruan harremanetan jarri zenean. Niretzako oso ederra izan da, zeren bai familiarekin mintzatzen, eta bai herriko jendearekin mintzatzen, oso jende jatorra, ona, zintzoa, eta denak uste dut sintonia berdinean daudela. Ez dut aurkitu oraindik herrian eta inguruan aurpegi txar bat, batzuk oraindik isilik mantentzen dira, eta orain aprobetxatu nahi dut gauza bat esateko. Saloa telebistari, oso importantea izango zen momentu honetan zerbait dakitenak, oraindik gorderi dauzkatenak informazioa ateratzeko. Jakinik ez dela ezer gertatuko. Bakarrik emango dute lasaitasuna familia bati eta puntu final duin bat jarriko dugu historia honi. Da oso momentu aproposa. Eta niretzat, esperientziariko berena izan da ze arreta polita eman duten gaiari, bai familia, bai herriko jendea, nola elkartu dira beraiek, pasaren astean esan zidaten nola familiakoek joan ziren arretxeara, han bizi ziren etxe bertara hurbildu ziren, eta oso ondo onartutak izan ziren. Ederrena izango zen hori. Gazteluko hilerrian, bai herriko jendea, bai familia guztia, eta zera bat egin lurperatua aspalditik egon behar zen familia, eta etorkizunari begira inolako samarik gabe gainean. Beraz, zuk pixko bat honetan memoria historikoko lerro berean ikusten duzu baitere hau dagoela. Ez nola baitere modu duin batean, azkenean historia irten bide bat eman behar zaiola, ez da? Nafarro osoan eman duen bezala, zeren duela 30 urte liburua egin genuelarik, pentsatzen genuen garai hartan, zer gertatuko ote zen herrietan, halako gora. Eta gauzak argitzea, ondorio balsamikoa badutela jendearen gan. Alde batetik edo bestelako jendea onartzen zuten, hau badakigu gertatu zela, eta ez dago ezer izkutaturik, dolumina guztiak egiten dira, bakoitzak lurperatzen du bere sendiak, eta gero denok artean herria egin behar dugu. Euskal Herrian gaude eta behar da bizi inolako konplejorik gabe. Hemen oso bedarra da, nik ikusi dut hemen leizearen inguruan Gazteluko gazte eta aur pila bat, egon dira hemen galdezka hitz egiten, eta hauek ez dute inolako kulparik, gerra bat izan zen, eta horregatik mugatu behar dugu garai hartako pentsamoldetan
Holako gauza posible zen gertatzea, baina orain ez, edo behintzat saiatu behar gera berriro gerta ez dadin. Ederki, esker mila, guzia azalpenok izingatik, pentsatzen dut, eta orain ja aldatuz bizkoat gai, baitere ikerketa eta zure lanetan jarraituko duzula. Momentu honetan zer daukazu eskuartean? Bueno, espero dut, olako historia tristekin ez jarraitzea, eta zerbait alaiagoa eskaintzea txalapartako irakurlei, ez? Hau, nahiko triste izan da, baina aldi berean oso aberatza. Lagun asko egin ditut, ezagutu dut Malerreka, Gaztelu, bertako jendea, zoragarri erutzen zai, sekulako gaztak jaten ari naiz inguruko honetakoak, eta merezi izan du benetan herri hau ezagutzea. Esker mila eta beste bat arte. Asunción. Luis. Makina. Esto, aquí, esto igual que no hay. Venga, sigue. Nosotros vamos a comenzar el ascenso ahora mismo. Tito va delante, voy a ir yo y finalmente va a salir así. En todo caso, vamos a necesitar tracción que os informará Tito cuando llegue a la plataforma. Aquí abajo hemos recuperado el esqueleto prácticamente completo de la mujer. Tenemos dientes, su columna vertebral, la pelvis ha aparecido, con lo que hemos podido ver bien. La pelvis no se ven restos de feto ni nada. Con todo hemos cogido la tierra que había en la pelvis y huesos largos también, del brazo, piernas, etc. Y por esto damos por finalizar la tarea. No habría nada más que explorar aquí abajo. Y entonces nos corresponde ahora hacer un plan para sacar la herramienta y todas las cosas. Así que, de momento, esto es todo, corto. Así behar dira. Aquí fallito. 50 metros. ¿Vale? Yo quiero grabar también. ¿Cuál? ¿Esto? Faltan 2 metros, cambio. Al pie, parece que hemos dado la vuelta recogiendo todo, junto con uno de los niños. Está casi entero y aparece por ahí. Esto es el coxal de la pelvis del lado izquierdo. Tenemos también el otro fémur que está roto, seguramente por impacto en la caída. Y esto es la clavícula. Vale, podéis continuar hasta abajo. Esta es la clavícula del lado derecho. A ver, ahora van. Bueno, está prácticamente la mujer está entera. Si hiciéramos un dibujo, para explicar lo del otro día, era que lo principal lo habíamos encontrado al fondo, en la grieta, pero después hemos ido cortando toda la tierra y echándola al fondo, con lo cual hemos tenido que desmontar el monte que habíamos hecho nosotros ahí con muro, etcétera, de protección.
oso abisatzeko, Hasierko. Lotuta honien. Bai, eso te iba a decir. Vale? Hemen daukaguna da aldaka, mokorra edo kaderaren ezurra, eskubiko aldekoa da. Hemen izango genuke 16 urte zituen Joakinena, hau izango litzateke 12 urteko Antonio, hau izango litzateke 9 urteko Pedro Julián, hau berriz neskatila Martina, 6 urtekoa, hau izango litzateke Jose, 3 urtekoa, eta hau txikiena Asunción urte terdikoa. Eta hemen ditugu zuelak, bai, beraien oinetakoen zuelak, errekuperatu ditugu 3 baino ez, eta hoiekin batera ere botoi bat. Hauek aldiz izango lirateke amaren ezurrak. Hau da iztarrena, hau besoerenak, biak besokoak, hau galdakakoa, eta hau sorbaldakoa. Eta hemen ere errekuperatu dute amarekin batera, oraindikan ere 12 urteko, segurazki 12 urteko faltazik gutxea honelako, 12 urteko besoen ezurrak. En cierto modo se cierra una historia que se verifica que es cierta, que no es una leyenda, que no forma parte de una fantasía, de un rumor, no de rumor nada, es una realidad pura y triste, criminal, y que afortunadamente hoy día se puede investigar también, si se quiere, como aquí se ha querido, porque no han querido los familiares, existe el apoyo institucional. El gobierno de Navarra, pues todo es más fácil, después está el plano técnico que nos corresponde quizás a nosotros y que esto nos llevará al laboratorio de todos modos, ¿para qué? Para hacer un informe técnico que haga casi oficial, se puede decir, una verdad que de todos modos quizá la familia la han sabido durante 80 años. Y serviría aquí una frase que alguien dijo cuando hablamos de víctimas de la guerra civil, ¿no? Aunque solo sea por no dejarlos en el lugar en donde fueron abandonados por sus asesinos, nos vamos a recuperar. Bueno, janari hona dago orain, nola? Bueno, gutxienez, hemen neskak, Bueno, Asier, hor barruan egondu zara gaur egun osoan, kontatu diguzu pixko bat ez dakigunantzat, azken finean, nolakoa den leze hau? Bueno, lezea ikuste zuenez dago sarrera, eta emergentu bat dezutela dagoela txerrizara muguko bat, 25 metro, eta gero beste 25 metro vertikalian, zuzenian, hankazintzilik beraino. Eta behian elkartzen gera hirurok balako 20 metroko diametroko plaza txiki batian, lurrez eta arkaitez beteta, eta hor, haitu geha lanean 3-4 egun ezagizan baia. Beraz, 50 metro inguru, 50 metro da beiti azken finean zuloa joaten dena, lehenbiziko isirristan eta gero zuzenean bera. Bai, hori da, guk egesteko garaian plantatzen dugu jetxiera, lehen da bizi 25 metro 80 graduko inklinazio batian, gero horretian daukeu beste seguru bat frakzionamentoa deitzen diuna, da gero hortik gaina zuzenian, vertikalian, beraino goaz. Bueno, eta berean ze harrapatu zenuten lehen biziko gunean, erranduzu 3-4 egun ditu ezaletara hemen, joan eta berehala zer aurkitu zenuten? Lehen da biziko aztarnak, izan ziren aur batzun aztarnak, eta hori ikustetak gero pentsatzen genuen kobazoloaren bukaeran nengo zirela, erorketa eragina balgopek emanda bera jongo zirela, azken induzketa hortan izan da, baino gero azkeneko momentuan ikusten genuen ama ez egoela, orduan berriz goian utzi dugun material guztia bera bota berritzan dugu lurra darkaiz guztia, eta azkenian ama azaldu da justo vertikalaren bertan, antxazaldu da ama. Beraz, aukeratzerakoan, erran daiteke denak eroriz bezala hor gelditu direla. Edo mugimenduak sumatzen ziren gorpuzetan, hori badago erraterik ez? Ba, nik uste esatea dagoela, gorpua justo vertikalian erori zirela, eta gero denbora junda,
bota zituzten arkaitza, bota zituzten enborrak, eta hori bera ez horra moitu zituztena. Baina ama berez ikusten da bertan erori zala eta bertan gatu zala bai. Beraz, lana, olakoetan nola sentitzen zarete? Erran dut... Momentu honetan oso pozik, ez? Behian ez ditugu gora bera ondiak, ez durrak azaltzen dira, igual beste 2 metotan ez da zer azaltzen, norabide ondo makizu, volumen asko mugitzen duzu harri, ez dut gero, hemen ez badago noa jongo gera bilatzera, eta bueno, azkenian bida. Emaitza honak izan dira, eta denak pozik. Beraz, gaur sartzen zineten, beldurra bazegoen lehendabiziko egunak pasata, amaren ezurrak ez ziren agertzen, nolapaitere, eta hor beldurra hori zen, ez, non ote zegoen edo, orain gaurkoan gainera dena agertu da, eta ur baten ezur bat ere bai. Bai, aurreko egunetan indako lana, semiak azaldu dira, maino azaldu zen amaren garazur pusketa bat. Eta behintzat hori guri ja, indizioan ematizkigu ama hor dagoela esateko, ez? Gero jakin barra dago, manun dagoen, ez? Da, bueno, gaur behintzat, lan asko inda gero azkenean hartu diogu pixkat bidia, eta azaldu da osua. Eta zu horrelako lanetan, noizteik aritzen zara? Zenbat urte dara mazurakotan? Arantzadikin lanian, nila 14 eta emazki lanian. Hainbat beste sektore batutan, baina, bueno, pakorekin da lanian, ebai, 10 urte askoia. Bai. Berez, voluntario zarete, honek olako emaitzak lortzekin, pentsatzen dut betetzen dizuela bizko bat, ez da? Bai, pentsatzen alako lanetan gainez, bolondrez lana garrantzitsua dela, ez? Da gero, gehiez ikusita emaitza gero, seniden, ezkerra eta nola dien, da, bueno, nintzat personalki, onura da, bueno, emozio asko, eta, bueno, asko pozen dit, bai. Erki, zorionak bai zuri eta talde guziei. Eskerrik asko, eta mintzat zorionak eta animo familiari. Olaia. Como aquí, pues simplemente la banca no cae y robaron puestos. Pues no os hemos dicho, pero aquí hemos encontrado otras 2 suelas de alpargata hoy. Sí, yo creo que son de este chaval, de este tan pequeño. Habíamos encontrado aquí 3, que pertenecen a 2. Encima tenía medio metro y entonces ese hueco nos ha servido para meter a la otra portería. Porque esto es que no puedes hacer con la tierra, es como si te vas a jugar de una cárcel, o sea, no sabes lo que hacer con la tierra, entonces todo era parecido, pero con barro. Sí, tenemos... Vale. Muchas gracias. Tabas de diferentes animales de recuerdo. Las limpias de recuerdo. Ay, qué bien. Tabas, Las tabas. que han estado conviviendo ahí con los restos humanos. Muy bien, gran regalo. Qué bonito. A meter en una bolsa, te lo llevas, deja que se seque bien, lo limpias mejor. Hay miles de huesos de animales, miles. Sí. Bueno, perros, no sé, más de 50. Eso.